iru! Arregito! Maitu ginen oin hilebete edo ligea, eta ondo, dana positibo izin den. Talde moduen ondo funtzionau, eta jentean arroio ona eta hori dana positiboa. Hemen Rupi azkenan amauz jokalarik hobetan dauki hasiera batetik, eta orduen jentea behosuz, fitxe behosuz. Lehen urtean ez egon da hori kompromisoa, eta jente faltea. Orduen guke, esan ginen da hasiera batetik, fitxe asko konsigo guz, bai barriek, bai lehengo jentea, eta orduen jentea badekozu ingurukoak ikusten dago, aurrea doala. Hau Liga Baska, segunda Liga Baska, dala ligarik eta bajuena, Euskal Herri mailan. Eta gutxako aurten izin den liga perfektoa, orduen gutxako azteko aurten barri moduen, veteranak etorri direnak, apurrete bueltea danontzat, ona izin den hau liga. Baitu laugarren, sortxitik, eta ali izin dugu amaitu hobeto, laugarren amaitu eta balazioa positiboa. Taldea barri esan dugu danez, barri ez, baina barri izango gu. Horren pasana da, azkenan Rupiek beha dugu jakitea zelan olgetan dan, zelan jolastan dan, ze sistema ipinogun ederreketanik, bestetzen horiaketanik. Eta orduen hori harrapetako kosta bizinde apurbet, enkajetea apurbet ekipo guztia. Eta enkajogunean gitxi gora bera, ikusinde, jokalariek kaliadez bate guzela, barriek ogotxuek, guk hau dugu konfiaute egon gara ederretanik, alizun dugu lehen postu hobea. Hasieratik beste parti irabaziko gainu zen, bigarren postu gaitite hiliko ginen burruken. Eta lehengoan kontra, etxean adibidez azkenengo minutuen irabazi oztuen. Orduen eta bigarren kontra partiduek irabazin dugu kanpoan. Eta helburu horren urtean, apurtzuek hau ipinin behar da helburu moduen. Ez du esango liga irabazi, baina burruk egingo gule liga irabazteko, seguro. Hemen edozin da ongi etorrie, eta ipiniko gu azten dugu zenean entrenamentuek abuztu amaieran, ipiniko gu egunek, eta gure egona badaki. Animo ditela da proba dela.